Egunon, lehenengo eta behin, da eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko baita ere, bi koordinatzaile hauei, gonbidatzeagatik parte hartzen olako ikastaroren batean. Meritua badego, sekulako egualdia egiten du gaur, justu han aurrian egoteak, ematen du gogua, bai. Normalean horrelako bilkuratan, informazio ugari, handia ematen dugu, eta ez dakitek hori egokia dan. Nik uste, eta askoz ere hobia dala ideia batzukin atera, ideia gehoiek motorea bilakatu egiten direla urtean zehar. Ze informazioa gero oso erraz eskuratu daiteke toki guztietatik. Importantena da, aukera izatea, pues, pizteko interesura eta gero harremanetan egoteko aukera izatea. Bikote bitxia, gure ordena da gure antolatzaileak, pizka zoroak badira, nahi izan dutelako lotu gaitasun digitalen kontua Open Education mundu honekin. Eta hori ez da egunero ikusten den zerbait, prinzipioz gauza ezberdinak dira eta izan daitezke. Beraz, niri tokatzen zait, hasteko oraingo honetan goitikan hasi eta pixkanaka hurbiltzen joatea gure mundura. Bai? Eta horretan zehiatuko naiz. Lehenengo eta behin, horregatik hauxe da jarri zeaten tituloa, ez da Neronek asmatua. Halaxe, etorri da eta benga ba, aurrera. Ni hasi nintzen pixka kontu honekin, beti izan dugu guztio bezala ba interesa teknologiarekin, hezkuntzarekin eta bar, baina liburu hori agertu zanean, 2010 urtean, Opening Up Education, MIT-ek atera eta bere momentuan, nik pentsatu nuen, koño, pues MIT-ko tipu hauek honen ardura hartzen badute, ematen du zerbait badagoela horren atzean, gu ari gara hemen gure aldetik gauzak egiten, eta ematen du badagoela benetan mugimendu potentea, bai? Eta gustatu zitzaidan hiru punto hiru atala aipatzen dituelako zeinetan sustatu egiten duela Open Education hori. Open Technology, Open Content and Open Knowledge. Teknologia irekia, ezagutza eta eduki askea edo irekia, bai? Beraz, hiru zutabe horietan aritu beharko gara pizkatxo batez. Eta ikusten badugu baita ere, ikastaronek, ipini bitunak, helburuak edo gaiak, ikusten dugu kompetentzia digitalak, irritarrenak, irakasle ikasleenak, irakasteko ingurune virtualak, nork bere ikasteko ingurunea edo ple famaturi, ple, baino antolakuntza mailan, komunidade mailan sortua, guzti horiek dira, hitzak eta kontzeptua datozela teknologia mundutik. Hezkuntza teknologiaren aritik atera diran kontzeptuak dira. Eta orain pixkat ateratzen dira hortikan eta beste esparru batean kokatzen dira. Ena sartuko horietan, Teknologia irekiaz. Teknologia ez da geldirik handagoen zerbait, kontinuo batean, ikusi egiten dugu eta egile horri, kasu egiten badiogu, Geraldine Connor, tipa interesantea da, ba, timeline batean idatzi egiten du zen olako punto interesanteak egon izan dira azken urte hauetan. Learning Analytics horretan gelditu egiten da, gaur egun hortikan tiraka izango duke pues, realidad aumentada. Seguramente Pokémon Go dala eta guztiok ikusten ari garen kontua da. Pokémon Go-tikan aparte, badaude beste ekimen batzuk interesanteak hezkuntzan baita ere ondi lotuta. Kalitatea aumentada horretan. Eta nahi dut markatu hemen bi puntu usteet importantiera guretzako. Bata hemen, learning objects, eta behitu nun kokatu egiten geran, eta bestia hemen 2000 urtean gutxi gora bera Open Educational Resources. Ze bi horietan, bi horiek izan dute garrantzia handia pixka gure munduan gauzak zabaldu egin nahi izan dugunean. Ez dugu asmatu moduan, hori ere egia da, baina horretaz hitz egingo dugu. Bai? Gero etorri dira beste gauza batzuk, e-books eta horren munduan aukera ematen du badagoela errexago
gauzak beste modu batez egiteko, testu liburu munduan. MOOC inguruan emoten du badagoela beste aukera batzuk gauzak egiteko, eta ez dakit hori aprobetsatzen ari garen. Bueno, ez gera aprobetsatzen ari, zuzenean. Bai? Pasaben astean eskatu nion Google Trendsari pixkat irudi hori egitea. Eta bertan, markatu nahi izan dugu, lau kontzeptutaz Google bilatzailean egon izan dira mugimenduak, bai? Joerak. Eta aukera ditut honako hauek. Berdez dagoena, Open Educational Resources. Recursos educativos abiertos. Bai? Kosten dugu, bere interesa, hortxe dago, ez du gora egiten, ez du bera egiten, askoz bera gobe ezin du egin, baina mantendu egiten da. Bai? Open Education, horrela hartuta, edukazio irekia, da gorriz, agertu egiten dana, oso pareko ibiltzen dana. MOOC mundua daukagu hemen, eta e-learning mundua daukagu hemen. Aldea badagoa undila. Ez du ematen, ez MOOC munduak, ez da e-learning munduak tiratu egiten duela bi kontzeptu hauetatik. Ematen du badoa zela bi mundu ezberdinetatik. Bai. Eta zentratuta daukat, bilaketa hezkuntza eta formakuntzan. Ez dago oro har hartuta, bilaketa hau, bai? Google Trends. Horrek ematen du aukera hori. Beraz gure antolatzaileek nahi izan dute baita ere hemen zentratu, baina mundua ez dago bakarrikan hemen, dago beste batokietan. Hori ez da ona. Interesa hizkuntza irekiarekiko ba ez du ematen handia denikan. Eta arrazoian neurri batean hemendik dator, nik uste dut. Hau ere zaharra da, gure munduan zaharra, 2010 urtean, Chris Anderson eta Michael Wolff, bi tipo Goi-mailako tipuak, atera zuten honoko artikulu hau, The web is dead, web hil egin da. Larga bida internet, gora internet, baina web bezala hil egin da. Horrek esan edo, altzatu egiten garela, goizean goiz, hartzen dugula gure eskuko telefonoa, gure tableta, sartzen gara gure aplikazioaren batean, ea zer gertatu dan, bagoiaz gero, Spotify denarako entzuten, aplikazio munduan. Eta gaude denbora guztia konektatuta, baina ez gaude konektatuta lehen egoten ginen bezala web munduan. Web badu tokia, elkartzeko toki jakin bat, eta dakar berarekin, zer izango dugu, ezaugarri batzuk, posible egiten dutela, elkartrukatzea informazioa, guztiok ulertzea, ikustea, dispositibo guztetekan, eta bar. Bueno, gaude, beraz, konektatuta, baina webaren interesarekiko ja ez dago. Beraz, mundu zabal handi hori, posible egiten duela elkartzea, sakabanatu eginda. Arazo. Ez da edo zein Chris Anderson jauna. Euskal Herrian egon zan 2006 urtean konferentzia batzuk ematen. Eta tipo honi zor diogu de long tail itxas luzea konzeptu famatua. 2004 urtean web.0 mugimenduan bera izan zan sortzaileetariko bat. Beraz, berak esatea momentu jakin batean, wow, akabo. Pues ez da gauza txikia. Itxas luzea kontzeptua, kontzeptu importantia da, zeinetan, bueno, negozio kontutan dabil, baina erakar genezake gugana, bai? Argi adierazten du, pues gauza, badaudela hitz importante batzuk hementze, baina importantena, handiena, jende gehien dagoena munduan, hementze dago, bai? Itxas luzea dakaroneko, zeinetan, tipoa bentsat atentzioa ditzeko modukoa da. Sekulako kontroversia sortu zuen honek.
Eta antzi daukagu Sartin Berners-Lee, webaren interneteko internet sortzaileetariko batek erantzun egin zion momentuan beste aldizkari barian, Scientific American. Long life the web. Está posible. Hau esta bidea. Webarekin amaitzen badegu, zabaltzen dugu ateak beste hainbat arazoetarako. La neutralidad de la red, guztiok eskubidea bera izan, emititzeko, informazioa jakitzeko, ez desberdintzeko eta undienei aukera gehiago, abiadura gehiago, toki gehiago ematia, arazo guztiok datoz bide hortatikan, por la neutralidad de la red. Eh? Open standards and neutrality. Beraz, ezinbestekoa dana guztiok elkarteko mantendu egin beharra dago. Mundu horretan gaude, hasiera batean aplikazioak sortu egiten dira, sortu egiten ziren, pues leheno web munduan zeuden programetatikan, bai? Hortikan beste mundura, mugikor mundura, baina hori kontu zarra da. Egun jaio egiten dira bertan eta ez dute interesikan beste aldera joateko. Atomizatu egin dugu audientzia. Eta ez hori bakarrikan, nahi dute aplikazio horiek nahi dute web osoa jan, web osoa bihurtu, bizi, harremanak izan, notizioak irakurri, bideoak elkarbanatu bertatikan, Facebook zen beste edo zein, bai? Fagocitar la web, jan egiten dute. El todo, o la parte, quiere ser el todo. Hamburroka hundia dago, bai? Adibide bezala, Azarin Denzel, lo que menos me importa en la web, fundador de Twenty, uno de los importantes de Telefónica, lo que menos me importa en la web. A mí es lo que más me importa, claro, está erresa. Horregatik, hango pentsatu behar dugu beti zen nolako bidea jarraitu behar dugu, badobe tendentzia batzuk munduan interesantia diala, bai? Guazen, hezkuntza teknologia irekia, baina baita ere eduki azkea edo edukia irekia. David Wiley, sortutako terminoa, lizentzia restriktibo batekin publikatzen den edo zer. Lizentzia restriktibo batekin publikatzen den edo zein motatako edukia, edo zein gauza. Zuzendariak aipatu egin ditu, bete beharreko baldintza batzuk zera horiek, ezta? Eduki horiek. Oso importanteak dira. Bost baimen, bost ezaugarri mantendu behar dugu mundu honetan oso argi. Esateko mundu honetan aritzen garela. Ematen du gauza normalak eta errezak direla, baina begiratu barnera eta ikusi guk erabiltzen ditugun gauzak, dokumentuak, materialak, betetzen ote duten. Jarri denengoz inglesez, 5R bezala ezagutzen dialako, hitzak inglesez R-arekin daz egiten dira, oso sintetiko esaten dira beraiek, berak zuten, pum, bere ala. Bai, baina oso inglesez erraza da eta erraza ulertzeko, mantentzeko. Guztio jakin izan dugu, nola momentu jakin batean, Amazonek ditun Kindle horretan, sartu intzian, liburu batzuk egiletatikan kendu egin zuten, arazo batzuk sortzen zian, eskubidekin eta bar. Osea, norberak erositako liburuaren jabe be ez da. Wow, hori erosita. Erosten ez dugunok, pues, gutxi erosten dugunok, pues, fin, erosten duena be ez da jabe. Mantentzeko, geizteko, duplikatzeko, gordetzeko, gestionatzeko, ba, eskubidea izan behar. Badegu gure materialarekin hainbat aplikazioetan utzi egiten dugun momentuan eskubide hori. Berrerabiltzeko, egokitzeko. Hori gure eskuetan dago, guk sortu egiten dugun materiala, materialari eman behar diegu baldintza edo ezaugarri horiek, bai? Birkonbinatu, birbanan du.
Beraz, eskubide batzuk gorde egin behar dugu, baina guretzako. Eta gore komunidadearentzako gorde behar dugu. Horrek behartu egiten gaitu modu jakin batez lan egiten. Eta programak eta aplikazioak aukeratu egiten degunean ere, kontu handiz, ikusi behar dugu behintzat, zen olako aukerak ematen bizkiguten. Nahi baldin badugu, bizka mundu honetan aritu. Bai? Komunidadea sortzeak dakar berarekin, jakina, aukera izatea, konpartitzeko gauzak, berrerabiltzeko, batak besteak, en fin, beste baten lanak, eta bar, bai? Hori horrela da. Baina askotan aurkitu egiten dugu, egin izan duguna aplikazio batekin, inkompatiblea da beste formatuakin, beste batean sartzeko, Eta orduan zer, orduan nire ikasleak behartu egin behar ditut sartzen aplikazio jakin batean eta horrekin lan egiten, agian iOS-ekin edo agian Windows sistemarekin edo agian beste sistemarekin edo bilatu behar dugu beti aplikazio batzuk neurri batean kompatibleak direnak, horret pizkat mugatu egiten gaitu, baina gure ardura da, erabakitzea, ez que hau da errexena, bai baina, batzutan ez da nahikoa. Bueno, zailtasunak ez dira zirte mundu honetan, baina, hala ere. Bai? Jakintza azkea, esto ya es imposible para mí. Lo del procomún robusto, enaz kapaza esateko euskera, zabierak lagunduko dit gero. Bai? El conocimiento aporta precisión del significado del término abierto cuando se aplica al conocimiento y promueve un procomún robusto. En el que cualquiera puede participar maximizando su interoperabilidad. Bueno, pero para la euskera, saukeria y custeco, definición de baño dato lorrela, dato de saugarriekin. Es dato lorrela, también era maquinet, hágase. Con tu asirada, aukera baldin badego jendeari horra ertzeko, erabiltzeko, aldatzeko, konpartitzeko, orduan izango gara mundu horretan. Baina da beraz, bereziki lehenengo eta behin da jarrera kontu bat. Ez dago hemen zailtasun teknologikorik. Jarrera kontua da. Nahi du, batek, pixka mundu honetan zartzia eta mantentzea, jarrera bat da. Jarrera personala eta kolektiboa ere bai. Gauza batzuk ondo egin izan dugu, baina beste gauza batzuk gaizki egin izan dugu. Zer egin dugu ondo? Open Training Platform, UNESCO duena, bada arrakastaren kasu argila, kasikan gehiena inglesa, zizan dugu, bai. Bai, posible da beste hizkuntzatan publikatzea bertan, baina ibai nagusia zein dan, ezagutzen dugu, hori ondo egin dugu. OCW ekimen horren baitan, atera izan diren materialak ondo egin izan dira, baino ez erabat ondo. Artu behar dira ikastaro horiek oso osorikan, ez da erresa hartzea bertatikan zati bat, elkar kombinatu, OCW horrek ez du betetzen guk bete nahi ditugun baldintza guztiak. Hala ere, eskura jarri egiten ditu interesatuten pertsona guztiengan, goi mailako material batzuk edo zein hizkuntzatan. Euskal Herriko Unibertsitatea, orain urte batzuk sartu gintzen horretan, 8 urtez badaramatza dokumentuak sortzen, hizkuntza bi hizkuntzatan, dokumentuak sortzen ez, courseware denean, kurso ikastaro moduko materialak dira. Ez dira material txikiak, learning object bezala, basik eta kurso osuak. Baina irakaslerik gabe garatu beharrekoak. Bakarrikan antze dago, informazioa eta norberak nahi duenean tak erabili dezake, erabiltzeko aukera osua dago, bere ekintza formatiboetan, beste elemento bat bezala, eta bat. Ondo, hori da beste gauza bat ondo egin izan dana, muk munduan gauzak pixkat, han daude, baina prinzipioz baita ere utzi egiten du, ikasle eta irakasleen esku material ugari erabili ahal izateko,
esta repositorio bezala, baizikan eta da baita ere ikastaro oso oso bat, materiala kasu guztietan, gehienetan, behintzat, antxe dagoenez eta kursua martxan egonez aukera dago materialak ikusteko eta geizteko, badaude bideo eta interesanteak, duarikan gabe, gu baditugu baita ere, gure unibertsitatean, hainbat MOOC aritu antolatu aurrera eraman dugula, usteet 9 diala, fetxa guetan, gehienak erderaz, eta beste batzuk hizkuntza bietan. Hizkuntza bietan eta gero bideoen itzulpena hiru hizkuntzatan. Zenbait ikasleak edo erabiltzaileak aukera dauka informazioa eskuratzeko euskeraz edo erderaz normalian, bai? Miriadas plataforma famatu horren bitartez. Hortze dago baita ere material betetzen duela neurri batean gure nahiak ikasleen eskura. Bai? Eta hoxe da beste teknologiak dakarren berarekin beste intentona bat, interesantea ematen du, OpenStax, zagutzen ez zuten, OpenStax liburuak egiteko tokia. Liburuak geizteko baita ere tokia. Hemen, irakasleak, zen egiten bituzte euren dokumentuak, ja ez dira agrega, zukaipatu ez zule, no, agrega bezala, ze dokumento txikian, baizikan eta liburu osuak. Bai? Liburu osuak. Baina liburu horren edozein zati parte bideo argazki testua, erabiltzeko, berrerabiltzeko, zati bakar hori berrerabiltzeko eskubide osoa dezu. OpenStax horrek, OpenStax horrek, onartu egiten du, ez bakarrikan geiztea horiek eta registratuta gero, aukera ematen dizu, edo ematen dizu, nola esango dugu, txantilloia handelan txeko bat, zeinetan norberak egin dezake bere tekstua nahi dan eskuntzatan gaur eguneko baliabidetaz baliatu. Bideo, argazki, titi, data, insertatzeko, eta bar. Bueno, Pokemon Go, oain dauka, edo nahi du izan, ikusiko nola baitzen den hau, realidad aumentada, eta Googleen, Amazonen, teknologia bela erabiliz, nahi du aztertu erabiltzaile bakarraren joera, ikasle bakarraren joera, eta orduan ezan egiten dio, eta honoko hau, eta honoko ariketa hauek, eta beste ofertatu beharrean, beste gauza batzuk, honek ofertatu egiten ditu zeregin akademikoak. Lehengo, kuriosoa da Amazonen metodologia edo teknologia bera erabiltzen duelako. Oraindikan dago, nola esango dugu, lehenengo urratzetan, baina hori da esango, lo que faltaba, que decir otro, lo que faltaba. Pero, en fin, beste gauza bat ematen du, arrakasta ari dala izaten, bai? Dena doain, ez bakarrikan libre, netan da libre eta doain. Libre software libre dalako eta doain dalako registratzea, gauzak egitea, geiztea eta konpartzitzea, gauza biak, bai? Zara, gauza batzuk ari dira egiten, baina gala ere horrek ez dauka behar adineko indarrikan, bai? Gure zuzendariak aipatu egin du, momentu jakin batean, arazo metodologikoak edo zeregi metodologikoak, irakaslegoaren prestakuntza, atera da, bat, hemen, kontu hori, ze gertatzen da horrekin. Horretan ere, askotan kale egin dugu, ez dugu asmatu. Eta ez dugu asmatu bereziki teknozentrismoan zentratu garelako. Teknologia importantena, aparatua bera, aplikazio importantena balitzezala. Eta bide bat baino ez da, gure gauzak aurrera eramateko. Teknologiarekiaren kasuan gauza bera, erramienta bat baino ez da. Ez dauka zentzurikan, ja teknologietan zentratzea, gauza batzu jakin egin behar dira, esan dugu jakina. Baina ez dugu master bat egiten, aplikazio bat ikasteko, ez du egiten. Prestakuntza bai, baina prestakuntza ez datza horretan. Beraz, eginten degunean, ez esango denek, gaitasun digitalak ez dira bakarrikan izango teknologikoa. Metodologikoak, bai, eta bat, bestela jai dugu. Txartela bat sortuko dugu, IKT txartela versión 2, 2.0,
ikarte txartela 2.0. Ez da izango, bakarrikan, nik penko egingo nuke beti. Zuk ez dakizu, hori, ez dakit, ez dakit. Gaina ez dira biltze programa hori, ez dakit. Dona de Montero ikasiko eta nik, ez dakit, ez dira biltze. Fuera, suspendido, ala, venga, a septiembre. Oituta gaude. Ez datza horretan, ez datza horretan txartela, ez datza horretan kompetentzia digitala. Beste zerbetetan datza. Da nola elkartu ikas, irakas prozesu batean, nola sartu teknologia kontuek, ze metodologiarekin, ze lortzeko horretan datza kontua. Eta hori ez da normalean pertsona bakar batena. Sarea importantea da. Ea hemen egiten dan sarea funtzionatzen duen, baino teknozentrismo arazo bat den bezala, gehiegi zentratzea gugan ere arazo bat da. Ezkatatera behar dugu, lehioak zabaldu egin behar dugu, ikusi beste batzuk egiten dute. Zein neurri handi batean gu ditugun arazo berdinak edo antzekoa eta euskatea hainbat tokietan. Bueno, ez du ematen kompetentzia digital bezala, elkar komunikatzeko, modu elektroniko batez, eta balitz, bakarrikan gure artean hitz egiteko jartzia, bai, zango da hitz egiteko, bakarrikan. Eredu konzeptual gutxi irakaslegoaren prestakuntzarako. Ez dugu jakin, ez dugu asmatu, ez dugu jakin nola sartu, bai. Eredu bezala, famatuena, modan dagoena, ez eta berri-berria ez izan, Kohler jaunari esker, ez ezako zaren nombre impresionante, TPACK, me gusta el nombre. Beti, astu egiten zait, beti, egunero. Eta karo, kompetentzia digitala zitze egiten degunean, kokatu behar geha hemen, kokatu behar gara hemen, tokionetan elkartu egiten dira, fin. Kompetentzia digitala kontekstualizatu egin behar dira, kontekstu batean egin behar dira, kontekstu kasu honetan ikasi irakaskuntza kontekstu horretan. Baditugu jakina, ezagutza teknologikoa, baina, bueno, ona, ezagutza disiplinarra. Jakina, jakin behar dala matematika, pedagogia, edo lengua, edo dena eratua. Jakina, jakin behar dala, por supuesto jakin behar dala. Obrenak izan behar gara honetan, jakina izan behar dugula baita ere ezagutza pedagogikoa, jakina, metodologia aldeetika, programa zituak, bata, bestea, jakina. Eta baita ere izan beharko duke ezagutza teknologikoa. Bueno, oinarrizko gauzak guztiok ezagutzen dugu, eta gian gauzak gehiago batzu, banaka batzu. Baina elkartzen doaz eta hemen, justo hemen bihotzean erdian, hiru esfera horiek elkartzen diranean, hortze dago, kompetentzia digitali dago kionez, nire ustetan, bihotza, bihotza. Ahaztu gabe, hemen ere badaudela kompetentzia teknologiko batzuk, bai. Baina hauek ez dira guztiontzako, segun bakoitzak neurri batean. Hemen ze dauka. Eta hemen pixka zindarra egin beharkoen duke, lortu nahi badugu arrakasta nire ustetan, bai. Kompetentzia digitala, ikasleak nik gara, nire ikasleak hogei, hogeita bat, hogeita bi urteko ikasleak dira. Eta datozko da zera, bueno, pentsatzen behar ideala munduko kompetenteenak gauza guetan. Facebook erabiltzen dutelako. Tampoko vamos ira maz. Facebook eta Facebook anat, no, bueno, eta jolazteko horgetarako danean, igual, baino lan egin behar danean, ja, gauza, ja, ez da bera. Autosuficientzia hori, nor bere burua ikustea, kompetente bezala, nek ikusten den, dere ikaslekin aritu danean, zailtasunetariko bat, lehena. Hori apurtu egin behar dut. Hori apurtu egin behar dugu. Bai? Bueno, hemen nire, en fin, eman klaseak leheno, ja hoain ez dago musika espezialidadea magisterio eskolatan, minor bezala igual gelitzen da inbatokietan, baina ez dago, baina klaseak ematen dituen garai hartan musika espezialidadean, sartu izan zian, sartu zian ordenaga jugelan, que por cierto, ja, desagertu ingo dira, normala denez, desagertu ingo dira, ordenaga jugelan, hau eko sona dira,
konposaketa musikalak egiteko eta hori, bai, eta fizika kuantikoa ere, bai, baina nik ez dakit ez bat ez bestea. Nerekin beste zerbait egin beharko duzu. Baina, ez ditaka. Baina, badaude, ezagutza disiplinarra eta lotura, dura ikan gabe. Baina, nik jakina honetan, nire egin beharko dut. Eta kompetentzia digitalen kontua horretan nik uste zentratu egin beharko dala. Hori, arlo teoriko bezala. Poco de literatura, sortu dugu tresna bat, hori neurtu alizateko, kokatzeko zera nun dauden, egokitu dugu erdarara, euskarara guain dikanez, eta bueno, ba, hortxe dago aldizkari simple horretan. Bai? Baina gertzen da, badago bateria moduko bat, balio digula pixkat kokatzeko nola dagoen kolektibo bat, eta askotan pentsatzeko nola antolatu gero handikan abiatuta gure gauza. Poco de retista de, en fin, de propaganda. ¿Vale? Esto me lo voy a saltar, porque ¿qué hora tenemos? José, se me ha marchado. Bien. Erto. Bueno, kontua da, nik uste hauxe da, nik aurkitu dana esplikatu eta inbatokietan, bideoz ere aurkitu dezakezute, gure esplikazioa. Modu grafiko bat, adierazteko zenolako lotura, harremana dauden atal guztien artean. Bai? Hauxe topatu alizateko zuen dispositiboetan, telefono mugikorretan nekez ikusetek ez, oso ondia dalako, bai? La rueda de la pedagogia bezala agertuko da erderaz, edo pedagogia guel euskeraz. Rueda la pedagogia hori versión 4.1, itzulpen ofiziala da. Berez ingelesetako, eta dago itzulpen ofizial bat erderara, kolombiano batek eginda, eta onoko hau da. Erraz ateratzen da, eskotan lehenengo 4.0 berzioa, 4.1 berzioa eskatu, eta ona helduko zinekin. Hau irakorri egiten da, bihotzetikan kanpora. Eta ustartu egiten du bere baitan, pixkat, dakiguna, hemen, ze, jakinean norberak jarri beharko luke bere irakasgaiari edo bere zikloari edo bere zentruari, depende ze egiten ari garen, dagozkien kompetentziak. Zer da ikasleak lortu egin behar dituena? Bai, jakinean, beti jakin behar dugu nondikan abiatu. Eta hori da beraz hemen ere abia puntua. Hemen txe dator QR bat bezala, bueno, pues, QR horretan jarriko duke lotura, jakina gure gauzeetara, bai? Kompetentzietara. Hau xe da importantena, gero, gero, zuek, hemen gazte asko ikusi ditut, eta pixkat, en fin, ez dakit ulertuko duzuen. Hemen agertu egiten dira, gero, Leno Bloom taxonomiarekin agertzen zian esparru horiek, betikan hasita, ezagutu, goraino, ebaluatu. Xabier, goratzen zu, Bloom taxonomia? Gu bai, baina hemen asko gertute jakingo zertaz ari garen. Bueno, teknologia edo taxonomia horrek izan du guk ikasi ezagutu genetik anona aldaketa banaka batzuk. Badago revizio teknologiko bat, aipatu egiten ditura, teknologia munduan, zen nolako maiak kognitiboak ezar egin behar diran, maiak kognitibo horiek dira behetikan goraino, eta maia bakoitzean lortu daitezke helburu batzuk. Bai? Helburu batzuk. Horiek dira, estetik ustenik ere betoreko egin gara, betoreko ekin ere ez, baina, bale? Recordar, compartir, errexena, simplena izango litzake, aplikar, analizar, evaluar eta crear. Errexagua da, gogoratzia, sortzia baino, recorrido bat behar da, eta gure garapen kognitiboa gehitzen dihua. Bai? Abia puntua da beti, bean, Bueno, eta gero, taxonomiak egiten zuen bezala, lotu egiten du, horietariko atal bakoitzarekin
aditz batzu lagundu egiten digula, bizkat artikulatzen gure asmoa. Kasikan, zuek, zuen, zeatan, a ber, dituzten, bizkat handiagoa egiten, baina bueno, Bueno, taka, aurrera, bai? Gero urrengo atalian, ekintza batzuk, aktibitate batzuk, aipatu egitetu erreferentzia giza, erreferentzia giza, hau ez da katezismoa, hau da ideia bat, esplikatzen duela nola posibilitzaken gure behar izanetik hasita gehitzen joateko. Eta amaieran eskaini egiten du beste adibide batzuk, hauetariko zati bakoitzean erabil daitezkeen aplikazio batzuk. Adibide bezala, aplikazioak handatzen dira egun batetik bestera, eta gian nik erabiltzen dut, hemengo aplikazio bat beste modu batez bestean, hori guzti hori posiblea da. Importantena da ideia. Ideia da importantena. Ikusi, aztertu, gukapazak izan gaitezke integratzeko aplikazio jakin batzuk gure kompetentziatan eta ezpadigu asmatzen erraz, ea lagundu egiten digute anillo guzti hauek. Bai? Zirkulo guzti horiek badoaz zentratzen kontua, edo kasu honetan deszentratzen. Eta azkenengua da metodologiari aipamen egiten duena. SAMR metodologia famatua, bai? Guztiak dira gauza ezberdin hemen elkartu izan direnak. Modu grafiko batez eta interaktibo batez gezikan egin daitezke alegin batzuk, bai? Bueno, metodologia aldetikan, oinarrizko garapen kognitiboetan oinarritzen diren horiek, egiten diren ekintzak, ariketak eta bestelakoak, igual asmoa dute bakarrikan aldatzea, sustituzion esea, bai? Aldatu. Lehen egiten genuena, orain egiten dugu teknologiarekin, baina ez dakar berarekin inolako aldaketa garantzirikan, bakarrikan aldatu egiten dugu. Hoxe egiten genduan lehen, modu jakin batez, eta baina aukera dugu beste modu batez, ere aukeran egin alizateko. Bueno, bagara, beraz, lehenengo puntu horretan. Aumento. Ya, bagoaz gehitzen, pero ya estamos en aplicar, y en fin, gaitasun kognitibo handiagoa dira. SAMR, sustitución, aumento, modificación y redefinición. Aumento horretan gaude, bai, lehen bezala egiten duena, teknologiarekin egiteak dakar berarekin ganantzia bat, bai, el IVA. Motxila kognitibo bat dakar berarekin utzi egiten duela erabiltzaileentzat, beste ezagutza batzuk, bai? Ez da nahikoa, beraz, sustituir honetan eta aukera ematen digu baita ere, taka, aldatzeko. Beste herramienta batzuk aukera ematen digute, ikaragarri aukeria aldatzeko modu significatibo batez lehen egiten genuena. Pues pensemos en la realidad aumentada, pensemos en la geolocalización. Zer nolako aukerak ematen dizkigu gauzak antolatzerakoan. Bueno, beraz, modifikar modu sustantzial batez, eta nahiko banu modifikatzea, hemen jarri egin dute, analiziz, evaluazion, adiz batzuk izango ditugu, ekintza posible batzuk, eta baita ere, app posible batzuk, adibide giza. Zaiatu zaitez jolasten lego honetan. Jarri zure gustora pieza guzti horiek. Pieza txikiak dira, artikulatu egiten dira, nor egin dezaket nire neurrira. Nire neurrira, edo nire kolektiboaren neurrian, edo, bai? Eta gero baitugu beste ekintza batzuk, redefinizion horretan, eta diala
tarea batzuk, zerekin batzuk, ataza batzuk, erabat berria dehala. Lehen ezinezko hasi gala egitea teknologiak ez zura laguntzen horretarako. Han badaude baita ere egitariko banaka batzuk. Horiek normalean kokatu egiten dira goi mailako puntan, piramidearen punta-puntan, kokatu egiten dira. Eta beraz, hementze, honek, niri gustatzen zait jolastea honekin, elkartu, lotu egiten bitu, modu grafiko batez. Grafiko, grafiko, es un decir, modu grafiko batez, ordenagailu bat aurrian, eta onditu eta pixkanako, pixkanaka jun, telefonoak ez du laguntzen honetarako, nola elkartu, bueno, gero, badegu beste puntu batzuk, hauetariko aplikazioak eta bestelakoak okeratu egiten degunean, lehen goideiara bueltatu egin beharko enduke. Betetzen dute, nik nahi ditudan, gero, hauek aukeratzeko dira, hauera adibide batzuk baino ez dira, bai? Eta ez dira bakarrak inolaz ere. Baina, bueno, jolasteko nik usteet balio duela. Nik usteet bide hortatikan joan beharko inateke, pixkat laguntzeko sartzen teknologia gure irakaskuntzan, bakoitzak duen behar izarra, behar izanaren arabera. Pixkanaka, pixkat abantzatuagoa, nivel medio-alto, gorengoko puntan dauden entzako, badaude moduak gradatzeko baita hori. Ez dena ez da egiten takada batez eta guztiok batera. Aukera badegu pixkanaka. Eta erabakitzen badegunean, zen olako tokia maia izan behar du, gure zentura, gure taldeak, gure zikloa, gure staizer, horren arabera maiakatu egin daiteke. Beraz, bi eredu konzeptual edo bi herramienta txiki proposatzen dizuet, ikusteko nun gauden, nun dagoen gutariko bakoitzak, eta norantza joan beharko dian. Bai, errepikatzen den, netzako importantena da, eta honekin amaitu biten. Importantena zea da, gaitasunak ez dira gaitasun teknologikoa, teknozentrismoa izan da, errore bat izan da. Teknozentrismoa eta teknoinformazioa baita ere. Eta ahaztu egin dugu, justo beste punta hori, kontekstualizatzea gure eremuan. Jarrera kontua, edukia, irekia eta eskea, eta baita ere erramienta txiki batzuk, sumeak, simpleak, balio dutela, libreak, por cierto, balio dutela planifikatzeko gure ekintza, gure aktibitatea bideo honetan. Bueno, hau xe da ideia, informazio gutxi, ideiak dira importanteenak, erraz topatzeko interneten, ni erraz topatzeko baita ere zeo zer behar baduzue, eta listo, zuen esan edara. Eskerrik asko, Carlos.